Urrats berri bat eman du Ipar Euskal Herriko Hitzak. Berria egunkariarekin batera eskuratzeaz gain, ostiral honetatik aurrera, berriatik bereizirik eskuratu ahalko da. Gainera, lau astez, dohainik jasotzeko kanpaina abian jarri dute. Iñaki Etxeleku, Ipar Euskal Herriko Hitzako zuzendariak, eta Marcelo Otamendi, Berriako zuzendariak, aurkeztu berri dute kanpaina Baionan. Euskalgintzako hainbat ordezkari sostengoa ematera agertu dira. Apustu bada, irakurlego berri batengana eta zabalago batengana heltzeko, Ipar Euskal Herriko Hitzarekin, astekari moduan, hemen, Ipar Euskal Herrian. Eta badakigu badela jende bat ez duena baitz bada urratsa egiten berriarako arpidetzarako, berria irakurtzea ere behar bada zail gertatzen baitzaio, eta hor helburua da jende horri eskaintza baten egitea euskaraz ukan dezan astekari bat, aste guziz etxean, eta apustu hori da, apustu bat ere behar bada geroari begira Ipar Euskal Herriko Hitzaren taldea indartzeko, eta bai paperean paperezko eskaintza indartzeko, eta baita ere webgunean daukagun eskaintza. Bueno, nik uste hor urratx importanta eta baikorra guztiz. Egia da hor irakurmena gure ikuspundutik, aekaren ikuspundutik, irakurmena lantzea sustatzea gauza importanta da. Egu ari gira eguen edo eskualdun berriak sortu nahian, eta maila batetik goiti zinbestekoa da ere irakurmena lantzea, hizkuntza benetan barneratzeko eta errestasun bat lortzeko. Eta pentsatzen dut, ekimen berri horrekin, badugu hor tresna egoki bat hori lantzeko eta gure kezka hori erantzuteko. Nik pentsatzot, hemengo errealitatearekin lotua den proposamen egokia izan daitekeela. Pentsatzen dut, hemen ohitura batzuk badirena ez direna lotua hainbeste hiriarekin, eta paperak baduela oino leku bat beste lekuetan, Euskal Herriko beste lekuetan ez lukena izango. Bestalde, agian euskalkeri dagokionez eta informazio moteri dagokionez hemen goiendeak zerbait berezitua eskatzen du, eta pentsatzut euskaraz bizitzeko behar den tresna bat izan daitekena. Pentsatzut Ipar Euskal Herrian behar direla edabideak garatu. Beti da interesgarri, ez, euskalaren presentzia hemengo edabideetan zabaltzea, eta nik uste dut tresna polita dela, bada berriarekin, endeia, nik bintzait ohitura hartua nuen berriarekin batera ostiraletan irakurtzekoa. Ideia ona iruditzen zait, berriatik aparte ere hitza bera sustatzea, eta hemengo etxe batzuetara iristeko bide ona iruditzen zait, eta ea zabaltzen den eta aintzina joaten den. Ostiraletan, entzatzen naiz, irakurtzen, Ipar Euskal Herriko hitza baita. Eta bai, errexago zait, eta anitzek erretunte hemen iparaldean zaila dela berria irakurtzea, netako ez da hori problema. Hizkuntzaren aldetik ez da inongo arazorik, atxamaiten dut biziki argi dela, baina gaiak biti askotan urrun dira. Zaila da asigitzea, hango, egualeko polimikak, ekonomia mailan, ez dut dena ulertzen, eta orduan bai, ipar aldeko hitza delarik, errexago zait eta interes gehiago badut irakurtzeko.